Banaketa bat edo dentsitate probabilitatearen bat famatua bada, hori da banaketa edo dentsitate probabilitate gauztarra edo gauziarra dana. Izatez, fisikaren hainbat arlotan nahiko era natural batean agertzen da. Adibidez, mekanika estatistikoan, hau da, esate baterako, kasa batean molekulak edo gas ideal batean dauden molekulen abiaduren banaketa, banaketa maskulen banaketan bitartez adierazten da, hori banaketa gauziarra dugu. Beste arlotan, ez da horren naturalki agertzen, baina adibidez mekanika kuantikoa. Mekanika kuantikan ez da horren naturalki agertzen, baina bai askotan eredu bezala erabiliko dugu. Mekanika kuantikoan guk izango ditugu banaketak, edo dentsitate probabilitateak zuzenean izango ditugun uhin funtzioarekin egongo dira lotutak, eta gure uhin funtzioa ez du zertan eta gauziarra izan behar. Izango diteke eita edo forma diferentekoak izango ditugu. Edozein kasutan batzutan ere gure banaketa gauztara eredu bezala erabiliko dugu. Hala eta guztiz ere interesantea da adibidean bezala konsideratzea, ze honek eta hementxe aztertzea zein den batezbestekoa, banaketa honi dagokion batezbestekoa eta desbiderazio edo desbideraketa estandarra eta honek duen ondorioak eta holakoak batez ere nahiko adierazpen analitikoa duelako eta nahiko gauzak egin ditzakegulako. Lehengo eta behin hauze da daukagun banaketa gauztarra, dentsitate probabilitatea Px bezala jarriko dugu, zaten denboraren eraginik ez dugulako kasu honetan, eta mentxe dugu honen irudia batzutan ere askotan gauzen kanpaia edo bezala izendatzen dana. Ikusten duzuenez, hementxe daukagun adierazpen honetan badaukagu, hementxe dagoen koefizientea hori horrela dago normalizaturiko goteko, beraz honen integrala, minus infinitoki infinitora, batekoa izateko. Eta honekin batera, hementxe daukagun adierazpen honetan agertzen da bi parametro. Bata da sigma, baita hemen agertzen dana, esponentzialen berreduran agertzen dana, eta honekin batera baita agertzen da beste bat, mu hori. Izatez, horrek badaukate, esangura bat zerbaitekin gure ikusitu magnitudekin daude lotuta. Banaketa honen batezbestekoa kalkulatzen baduzue, batezbesteko hori ematen du, mu hori ematen du. Eta nolabait hori bai aldez aurretik atera genezaken, zeren eta banaketa honek dauka maximoa berredura anulatzen den puntuan. Eta hau anulatzen da x berdin mu puntuan, hementxe dugu, irudian ikusten dugun bezala, eta banaketa hau simetrikoa izan da, orduan, probabilitatea maximoa duen puntua eta batezbestekoa berdinak ditugu. Hori batezbestekoari dagokionez. Eta gero bestaldetik, hementxe daukagun sigma ere dago lotuta bariantza edo desbideraketa estandarrarekin. Desbiderak estandarra duen sigma hauze dugu. Izatez, hementxe daukazue, bi puntu interesanteak direna, hau izango litzateke, batezbestekotik delta x-en distantzian eskerrera dagoen puntua, eta eskubian daukagu beste puntua batezbestekotik delta x distantzia, baina eskumarantza dagoen desbideratuta. Izatez, interesantea ikustea nola batezbestekoan edo x berdin mu puntuan, dentsitate probabilitateak duen balioa da berredura 0 egiten denez, izango dugu bat zati sigma RBP, hau da, koefiziente, aurrean daukagun koefizienteren berdina. Eta bi puntu hauetan, non delta x distantzian batezbestekoarekiko desbideratzen diren, orduan, ordezkatzen badugu, hementxe daukagun banaketa honetan, x zenon ordez, mu eken sigma edo mu gehi sigma horiek, hementxe izango duguna da, eber minus sigma karratu, zati bi sigma karratu, beraz sigma karratu simplifikatzen dira, beraz eber minus bat zati bi izango dugu, beraz hementxe daukagun probabilitatea dugu, balioa dugu bat zati sigma RBP, hau da koefizientea, bider, eber minus bat biren, edo bestera batean jarrita, bat zati RE. Bitu ze interesantea den, ze puntu hauek, batzutan esaten dugu, bariantza ematen du nolabait, dentsitate probabilitatea duen zabalera. Baina zein alturatan
kontxiatu behar dugu zabalera guk kalkulatutakoaren berdina izateko, kasu honetan daukagun banaketa gauztarra denean, ze hori bakarrik da mitxe ateratzen ari garen ondorioak, bakarrik dira aplikagarriak, banaketa gauztarra denean. Banaketa gauztarra denean, puntu horiek dira, non desbideraketa hori kalkulatu behar dugun kontutan hartu da, batez ere sakabanaketan zabalera kalkulatzeko, eta hori sakabanaketa, zabalera hori desbideraketa estandarraren berdin izateko, puntu horiek dira, horiek non probabilitatea maksimoaren bazati ROE egiten den. Beraz, kasu honetan, hau dugu delta X horiek hauetxek izango ditugu. Bueno, interesantea da ikustea, non, puntuak X hori, tarte honetan erortzeko, hemen txaukon tarte honetan, beraz, bi aldiz delta X zabalera duen tarte honetan erortzeko, edo bestera batean esan da, batez bestekotik minus delta X, edo batez bestekotik delta X eskerrerantz, eta batez bestekotik delta X eskuinerantz erortzeko tarte honetan egoteko probabilitatea, da berdin, azken finean bi zenbaki hauen batura izango dugu, 78,168,1 dugula. Barkatu, 2. Beraz, tarte honetan egoteko probabilitatea nahiko handia dugu. Horrek ez du esan nahi, zer esanik ez. Delta edo ziurgabetasuna ematen duen eukire genezakeen errore osoa, ze guk lortu dezakegun X-ak ez du zertan eta tarte honetan egon behar, beste tarte honetatik kanpo egon daiteke. Tarte hau bada nolabait esanguragarria, ze neurri handi batean hemen erortzeko probabilitatea nahiko handia dugulako. Banaketa gauztarraren kasuan, probabilitate hori da 78. Beste batean, beste diferente bat izango dugu. Hemen bakarrik dugu horren adibide bat. Bueno, beraz, hemen aztertu duguna izango da banaketa gauztarra, adibide batzuk aztertu ditugu, batez bestekoa, nola irudikatu eta nola ulertu banaketaren irudia izan da desbiderazio estandarraren eragina eta nola kokatu desbiderazio estandarra hemen. Eta hori bai, kontuan hartu behar dugu, hemen esandakoa, bakarrik dala aplikagarria banaketa gauztarra dugunean. Beste banaketa bat dugunean, orduan, emaitzak eta probabilitateak eta horiek diferenteak izan arren, hori bai neurri handi batean, hementsa daukagun intuitiboki atera ditugun irudiak, eko handi batean aplikagarriak izango ditugu ere.